Kabia gunean aurkitzen gara, izan ere gaur Euskal Wikipediak 10 urte betetzen ditu, eta nola ez gaur, edizio eduki ezartzeko maratoia antolatu dute, egun osoko maratoia. Kepa Sarasvarekin aurkitzen gara, egunon? Egunon, bai. Ze helburuekin antolatu duzue gaurko egun hau? Euskal Wikipedia nahiko fuerte dabil, 106.000 artikulu definitu dira, eta edizio maratoi honekin lortu nahi duguna da gehiago izatea. Orduan, inbitatzen diogu jendeari Wikipedian bere gauzak sartu nahi duenari azaltzeko hemen, eta guk erakutsiko dugu nola egin behar da. Artikulu berri bat jarri, edo dagoen bat aberastu argazki batekin, edo beste paragrafo bat gehituta, eta hori. Eta bigarren hitzaldi batean ikusiko dugu, eta horretara etorri naiz ni zuzen ere, ikusteko matxin itzultzaile automatikoa erabil daitekeela erderatik euskarara itzultzeko artikulu bat, noski gero eskuz zuzenduta. Jakintza askea librea zabaltzeko tresna ezin hobea. Noski, nik uste dut gaur egunean erabiltzen dugu zerbait persona bat, toki bat, edo programa bat, artista bat, horri buruz zerbait jakin nahi dugunean Wikipedia jotzen dugu. Eta esan bezala, Euskal Wikipedian eduki fuerte dago, 1.000 baino sarrera gehiago daude. Munduko beste Wikipediekin konparatuta ikusten da euskararen tamainan beharko lukeena, baina handiagoa da. Garrantzitsua da ez da euskara ere sarean egotea. Noski, eta Wikipedia konsultak egiteko iturria dan bezala, hori zaintzea interesantea da. Eta, ez bakarrik personak erabiltzeko. Ni unibertsitatean nabil, euskararen azterketa ordenadoren bitartez, eta hainbat aplikazio egiten ditugu, adibidez itzulpen automatikoa, eta badakigu ze importante dan Wikipedia baita ordenadoreentzat ere. Programa batzuk martxan daudela, ikus dezakete Wikipedian dagoen informazioa eta horrekin hobeto ibili. Horregatik, hau da, inbertsio bat, hemen egiten lan inbertsio bat da, guk konsultak hobeto egin ahal izateko persona, baina baita aplikazio informatikoan ere bai. Egun osoz izango da aukera, kabia unera gerturatu eta Wikipedia osatzeko. Horixe da. Beraz, hemen ibiltzen zaretenok, gutxienez etorri eta ikusi nola egin. Agian gero etxean edo lantokian edo ikastetxean patxada handiago edukiko duzu ganorazko sarrera berriak egiteko edo, baina hemen hartu klabeak, hartu intuitiboki zer egin behar dan hor sartzeko eta batzutan formatu aldetik jakin behar dira detaile batzuk, hori jakin ordu erdi batean nahiko izan daiteke eta aurrera. Kepa Sarasvala, mila esker, zuei hortxe gonbidapena gerturatu kabia gunera eta murgildu zaitezte Euskal Wikipedian.